Espazio publiko bat utxik izatea da erabilera pribatua egitea. Hogei urte utxik zera batzan eraikin baten erabilera komunitarioa egitea ez da ordea sekula privatizatzea izanen. Marabila sekoateak beti egon dira irekiak edozein pertsona lezat. Ez gaitatela engainatu. Ongi ezagutzen baitugu zer den ondasun publikoa privatizatu eta dutzezatzea. Ez altzen Nafarroko aurrezki kutxa Nafar guztion ondasun publikoa, edo taitoi, bardeak, edo atxetearen ondorioz suntxitutako lurraldeak. Ez da ziren Gaztelu plazako aurkikuntza arkeologikoak edo eta Euskal Jai frontoiak era ere Nafar guztion ondare? Horregatik, kontraboteren espazioak eraiki behar ditugu. Haietatik izan alko baikara gure duzitzen jabe, gure oraina eta etorkizunaren jabe. Edozin notatako zapalkun jartik irre dauden espazioak, nondik elkartasuna ehuntzeko gai zaren garen. Horregatik diogu ez dela soilik gaztetxe bat, mundu ulertzeko modu bat baizik. Liburutegi bat eraikitzea politika egitea da, elikagai banku bat proiektu politikoa da, edo ikasketa akademia edo eta gimnasio bat, babai, guk politika egiten dugu, baina auzoko politika, kaleko politika. Badakigu urte luzez herri mugimenduan porrot bat bestearen atzetik bizi izan dugula. Baina hotzen eta garbi esan nahi dugu. Itxaropena berpizteko garaia da, sinesteko, antolakuntzaz eta borrokaz, ausardiaz eta determinazioz, edozein helburu lor dezakegula. Ez dezatela esan borrokak ezertarako balio ez duenik. Orain herriaren garaia da, gure eskuak gure kapitala izanen dira, guztia aldatzera gatoz, herri boterea sortu eta eraikitzera. Ez gaituzte geldituko!